Aldeko botoa emate baldin badugu da exigentzi bezala, noski baita ere geure solidaritza azaltzeko, Kataluniako herriari eta herritarrei, ez soberanistei bakarrik, guztiei, eta batipat konpromisoa hartzen dugulako zeatikan, han gertatzen ari dena gurekin ere badijoa, guri ere afektatzen digu. Guk ere geure burua maite baldin badugu, geure arrazoiak sendotu nahi baldin baditugu, han gertatzen ari denaz, iritzi propioa eduki behar dugu, ezbairik gabekoa, dudai gabekoa. Evidente que aquí hay una estrategia de Estado, hemen Estadu estrategia badao. Alderdi Popularraren gobernuaren gainetik, gobernua pieza bada, baina Estadu estrategia badao. Eta 155 jartzen danean, esaten du Estaduak, jaun Andreok, hemen daude mugak. Hemen daude mugak. Hemendik aurrera ezin da pasa. Da hori da abisua, aruntza eta onuntza. Lehen esan dan bezala. Beraz, mugak hemen baldima daude, zer dagokigu? Atzea berriz, Estaduaren egitura berrikustea, berraztertzea ikusiko dugu. Baina mugak hemen daude. Da hori egiten du Estaduak. Desjabetza prozeso bat aplikatzen dio Kataluniari eta bertako instituzioei eta muga jartzen ditu. Baina dago bigarrengo tresna bat eta da prozesu penala indarrean jartzen du Estaduak. Estadu estrategia horren barruan da gaur da eguna, Alderdi Popularreko batzuk esaten dutela eskeku, ja hori ez dugu kontrolatzen. Bueno, badakigu, ez duzula kontrolatzen, baina, bueno, bazkarren batek jarri ditun personak. Baina, prozeso politikoaren, bigarrengo adar, atal hori, prozeso penala baldima da, zein da helburua? Gaur egun, Katalunian, soberanismoaren, independentismoaren, gizon emakumeak, personak, liderrak, edo ezain liderrak, danak inhabilitatzea politikarako. Danak.